Arratsalde guztioi, badira 6 urte lehiaketa abiarazi genuenetik. Eta pixkanaka bagoaz euskerazko ikusentzunezkoen esparruan gure aletxoa jartzen. Andoainen bizi, ikasi edo lan egiten duten ez profesionalei zuzenduriko lehiaketa da Andoain Laburrean. Eta pozik gaude gazteek lehiaketa honekiko duzuen parte hartzearekin. Zuen nahiak, ametsak edo istorioak kontatzen jarrai dezazue, eta Andoain Udaleko Euskara Sailak eta Zine eta Bide Eskolak ilusioz eta gogoz jarraituko dugu lehiaketa antolatzen. Andoain Laburrean bideo lehiaketaren helburuetako bat gazteen artean euskararen erabilera areagotzea da. Besteak beste, ikusentzunezkoen kontsumoan zein sormenetik. Udaleko Euskara Batzordearen ordezkari gisa, Udaleko Euskara Zinegotzia den Ale Suitziri emango diogu hitza. Arratsalde on denoi, mila esker hemen egoteagatik eta eskerrak udalaren partez, batez ere Estibiri beste urte batez hau antolatzen laguntzeagatik. Eskerrik asko ere partaidei beste urte betez sormen erakustaldi bikaina egin duzuelako. Badakigu eta Covid garaian ingurura begiratu besterik ez daukagu, ikusteko gauzak zaildu egin direla. Baina hala ere, irudimen handia eta gogoa erakutsi duzue laburmetrai txapelketa honetan. Asko daukagu gazteok esateko. Eta artea eta ikusentzunezko materialak sortzea da transmititzeko modu bikaina, herriarekiko eta gurekiko. Gainera, euskara hizkuntza indartsu gisa nahi badugu, zabaldu egin behar dugu erabilera. Ikusentzunezko kalitatezko materialak sortzea funtsezkoa da. Normaltasunera iritsiko bagera. 13 lan aurkeztu dira, aurten 13 proiektu, 6. edizio honetan. Udalak aurrera jarraitu nahi du proiektu honekin eta txapelketa honekin. Eta horretarako argi dauka esentzia gazteon lana eta ilusioa dela. Mila esker. Generori dagokionez denetarik topatu dugu. Bideotutorial moduko lantxo bat, 2 bikoizketa lan, endabiziko aldiz, dokumental bat eta fikzioan konsideratu daitezken 9 lan. Horietatik batzuk bere osotasunean Andoainen grabatuak. Genero, gai eta estilo desberdinetako lan horien artean hautaketa egitea ez da xamorra izan epailentzako. Kalitatezko lanak ere aurkeztu baitira, urtero bezala. Baina 3 lan bakarrik aukeratu behar zituzten, eta ikusentzunezko eremuan adituak diren 3 epaile aukeratu dira aurtengoan ere. Izendatu ditzagun zeintzuk izan dira aurteko epaileak. Lehen epailea beste edizion batean ere parte hartua, Gaizka Izagirre dugu. Berarentzat zinema da pasioa, telesailak eta dokumentala harrigarriak aurkitzea gustoko du. Telesailen eta zinema kritikaria da eta izan da Gaztea, Argia, Euskadi Irratia, Gaztezulo edota zinea.eus webgunean. Gaztezulo aldizkariko zuzendaria da 2018az geroztik, eta hainbat bideo lehiaketako epaimaikide ere gisa parte hartu dugu, besteak beste Andoain Laburrean ere. Berak zuzendutako lan batzuk aipatzearren, Euskal Bobinak 2013, Gritando en Silencio, Walden 3, Siguiente por favor eta Off lanak aipatuko ditugu. Gaur hemen ez da izaterik izan eta barkamen eskatzen du, baina oso gustora parte hartu duela eta zoriontzeko ere eskatu dit parte hartzaileari. 2. epailea, Aitziber Garmendia aktorea eta humorista izan da. Ezaguna da, telebistan, zineman edo antzerkigintzan aktore gisa ibilbide oparoa duelako. Bideotxoa dialdu dugu, agur bideo labur bat eskaini dugu, hemen gauden guztientzako. Ikusi ezagun beraz, Aitziber egitza. Kaixo denoi, Aitziber Garmendia naiz, eta ohore bat izan da epaimaikide izatea. Eskerrik asko benetan zuen lanagatik, zuen talentuagatik, oso zaila jarri didazue, eta zorionak sarituei, irabazlei, eta segi horrela. Muxo handi bat. Aio! Nola baite presentzialki hemen egoteko modua bintzat bideo bidali digu. Eta 3. epailea, Andoain darra dugu, Iker Casado, izan ere aurreko urtetan parte hartzaile izan da, 3 ediziotan Andoain Laburrean bideo lehiaketako irabazlea.
Kaixo, nire izena Iker Casado da eta hainbat urtez lanak aurkeztuz gero Andoain Laburrean aurten lehenengo aldiz epaimahai bezala egon naiz eta egia esan oso ondo pasa dut zuen lanak ikusten, mota askotako lanak egon dira eta hori oso potentea iruditzen zait eta animo, zeren horrelako gauzak egiten jarraitzen baduzue oso urrut iritsiko zeate eta benetan hoberena da zue gustoa gelditzea zuen lanekin eta aurrera ez gehatu eta benetan jarraitu ondo pasatzen zeren hori beti nabaritzen da pantailaren beste aldean. Así que besarkada handi bat eta eskerrik asko parte hartzeagatik. Gehiago luzatu gabe jakin dezagun 6. edizionetako Andoain Laburreko 3 saridunak zeintzu diren. 3 bakarrik hautatuak izan dira, 13 lan izan dira, zaila izan dute, oso genero eta estilo desberdinetako lanak izan direlako, edozein izan ziteken irabazleak, baina epaileak hartutako erabakiak eta bozketaren ondoren. 3. saria, gure arbasoek helarazitako kondaira kain maixuki ezur mamitzagatik, 3. saria, ilargi labur metraiak jasoko du. Txalo beroan mesedez. Askoren parte hartze ikusi da lanean, baina 3. lan honen egileak, ilargi labur metroen egileak izendatuko ditugu, etorri daitezen ona. Saria Zine eta Bideo Eskolako irakaslearen Beatriz Amondarenek emango die, eta saria jasoko dute Nerea Berroeta, Sandra Vicente, Nora Blanco eta Monika Riero. Txapela dut. Euroko diru saria eta diploma, bai, 3. saria. Bueno, eskerrik asko parte hartzen usteagatik baita. Esperientzia oso nahi izan da, hotza pasa dugu, neki pasa dugu, baina azkenian zerbait oso berezia lortu dugu guztien artean, eta danak hori da, eskerrik asko guztitik. 2. saria jasoko duen lanaren arrazoian, beste pertsonei egindako irainekin bukatu eta laguntasuna aldarrikatzen duen istorioa, irudia eta hofa-hotsarekin hain egoki uztartzeagatik, 2. saria atzokoa labur metraiak jasoko du. Lehenik eta behin ikusiko dugu. Txalo beroan mesedez. Iraindu gabeko iruzkin batekin hasten da dena, familiar edo eta lagun baten izanik. Gure ametsak, gure amets horiek, txikitakoak, nerabezarokoak, betikoak, nola iritsi algaitezke gizarteak edo eta inguruko jendeak esandako iruzkin guztiengatik amets horiek haztea edo apurtu ahal izatea. Bukaeran ikusi dira izenak, 2. saria jasoko dute, Mani Davila eta Inize Pedrero, txalo beroa beraientzako, saria ematen, Andoin Komutaneko enbaztaneko, Nerezia, Peti Rumero, Andoni Álvaro eta Teresa Santana. 200 euroko diru saria eta diploma jasoko dute, Mani eta Inize. Eskerrik askorenak, autoreta oso importante izan da eta ilusio asko ditu.
eta 6. edizio honetako lan irabazlea, edozein izen zitekeen aipatzen dizuet, zaila izan dute genero, estilo eta iraupen desberdineko lanak izan direlako, baina aurten hala gertatu da. 3 laburmetrai fikzioari begira aukeratuak izan dira, amaiz gasto baten iradokizuna kamera subjektiboan hain egoki islatzagatik, irabazlea distopia laburmetraia izan da. Txalo bat, ikusikoari. Irabazleei saria emateko, udaleko euskera sareko zinegotzi Alex Bitzi eta Andoaingo alkatea Maider Lainetek emango dio saria, etorri mesedez, 400 euroko diru saria eta diploma Iratxe Sotil, Nerea Barmendia, Mikel Esteban eta Julene Zabailarentzat. Bueno, egiz izan ez giren espero, baina ilusin antzi esku da, eskerrik asko, guztiko. Beno, 3 sari nagusiak banatuta agurtu horretik, gure eskerrik beroenak lehenik eta behin Andoaingo udaleko euskera sariari, azpiegituran eta antolaketa lanetan eskaintzen den laguntza guztiagatik, zine eta bideoskolari, gaurko ekitaldian teknikari lanak egiten aritu direnei, herriko komunikabideei, parte hartzaile guztiei bereziki, eskertzeko dalako urtero, zuen lanak, zuen nahiak, desioak eta historiak gure ganatzea, eta duk ere horiek ikusi izatea, eta nola ez gaur ona Barcelona gerturatu zeraten guztioi. Espero dezagun urren urtean beste baltitza batzukin, musukorik gabe, eta berriz ere, solasean eta lasai aritzeko moduan izatea. Urren urtean berri elkartuko geranen itxaropenarekin, izan ongi eta segi izazuela mesedez euskerazko historia kontatzen. Ondo izan.